Gazteek ez dakite euskaraz hitz egiten, dakitenek ez erabiltzez euskara egunero mintzatzea merezi du. Ahaleginak egin behar ditugu. Ez ahantzi nondik etorri zaren euskaldunen balioak. Zaharrak pozik daude gazteak ikustea, euskaraz hitz egiten airosi. Egunero euskara mi gainean behar duzu, zure barnean bizi behar du. Egunero zure gorputzean etengabe erretzen den garra behar duzu. Zure begietan ikusten aldugu euskararen aberastasuna, kultura ohitura euskaldoktasuna, beharrezkoa da gure hizkuntza. Egunero euskara mi gainean behar duzu, zure barnean bizi behar du. Egunero zure gorputzean etengabe erretzen den gara behar duzu. Zure begietan